Ipuin liburu bat ez da narrazio multzo bat soilik, arte areto bat da, non istorio bakoitza obra bakar bat den, eta era askotara behatu eta ulertzeko aukera ematen duen. Eta liburua ixtean, irakurlea, erakusketa bat zeharkatu berri duen bisitaria bezala sentituko da, Itziar Otegiren ezer ez dago utzi nuen lekuan kontakizun liburuan bezala. Itziar ez dago utzi nuen lekuan. Titula oso ederra da. Ederra da, bai. Barruan pista bat emango diguzu, nondik apurtxu beti inspiratu zaren? Bai. Kantu batek inspiratu ninduen, bai. Horre, liburua ja idatzitan neukan, eta hor nemilean izen buru bila, eta baninduan kotxean, eta kantu bat entzun nuen, eta esan, hoxe bai esaldi politan ere liburuaren zat. Nuen kanta bat? Hori da. Eta barruan, besteak beste, hasierako ipuetan eta aipatzen diguzu. Bai, hori agerrarazteko, ez? Aiei hartu didela izen burua, bai. Hori bakarrik ez, eskertzetan be bai, normalien familiakide eta lagunak eta izaten die, eskertzat hartien egoten dienak, liburu honetan ez? Eskertzat badago familia hasieran, baina bukaeran eskertza bat jarri dut, pixka bat nire sormena elikatzen lagundu didaten hainbat idazle eta musikagileri. Eta aitortza edo eskerron keinu moduan. Itzultzaile eta interpretea, Itziar, suposatzen dut, hortik bai ez da? Zenbat referentzia, zenbat iturri, urte asko ja, zer egin horretan? Bai, urte desiente. Hasieran gehiago literatur itzultzaile gisa, orain beste literatur mota bat itzultzen dut. Bai, jardun horrek asko elikatu du nire idazle jarduna ere, bai. Idazle moduen aurrentzat album bat, kaleratu zenuen? Bai, hori da, Lorerik Gorriena. Sandra Garaioa ilustratzailearekin batera, Etxepare saria jaso zuena, orain dela, 5 urteia, bai. Eta animatu zara, lehenengo liburua, helduentzat, helduentzat, aurrentzat, baina lehenengo narrazio liburua, 6 ipuin bildu dituzu, oso landuta dagoen liburua, estreinaldi bat izateko, etzara, atzako idazten, esan dugu, itzultzaile lanetan trebatuta, baina oso ondo egituratuta datorren liburua. Izango da igual, denbora luzean landutakoa delako. Ez da izan itxumustuan idatzita, ipuin batzuk azkarrago beste batzuk baina ipuin batzuk asko berri idatzi ditut, eta asko aztertu dut liburuaren egitura. Ordena, bata bestearen ondoan jarrita zer efektu egiten zuen, eta liburua bai dago pentsatuta. Liburu saritua be bai? Bai, liburu saritua, bai. Donostia Airea Kutxa literatur saria irabazi zuen. Eta oso eskertuta nago, ze horrek erraztu dit bidea izugarri argitaratzeko, eta pixkat ondorengo ikustarazteko lan horretan. Eta bai, eskertuta, sariagatik, bai. Behingo zorromestelan egin eta gero irten bidea emateko, bai? Bai, irten bidea, bai, izugarria da, sariek hori daukate, ez? Onura hori daukate, besteak beste, baina hori behintzat bai, ez? Asko errazten dizute ondorengo lana, bestela argitaratzeko kontu hori ez da erraza, eta sari baten bermea eta sustengoa izateak asko errazten dizkizu gauzak. Baitza egingo dugu, liburu eder honi buruz, guk bakarrik ez, nor batuko zaigu? Bai, Iñaki Friera gonbidatu dut, lankidea dut, eta oso irakurle fina, idazlea ere, eta, lanetik hartzen ditugun atsedenaldi horietan, kafe tertuliatxo batzuk egin ditugu liburuaren gainean, eta oso iruzkin interesgarriak egin dizkidanez, horregatik gonbidatu dut. Orduak jo duenean, paper batzuk eskuan dituela agertu da erizaina itxarongelan. Luis Urriainen senideak, Andre edadetu bat zutitu da. Saiatzen gara, Itziar gauzak dagokien lekuan jartzen, baina ez dago gure esku ez. Ez dago gure esku, baina behintzat importantea da ahaleginak egitea. Zaila izan arren. Hori dalako, segurazki, gehien interesatzen zaiguna, geure bizitzaren, geuk eramatie, geure bizitza nahi dugun lekura, baina segurazki hori izango da bizitzaren gauza ederrena be bai. Ez dagoela gure esku, eta tarteka ez lekuren baten erortzeko arriskoa daukagula.
Bai, ederrena izan daiteke, batzuetan onerako izan daitekelako, eta beste batzuetan gogorrena ere. Jun nahi ez genuke norabide batean eramaten gaituztelako, edo, behintzat ez gara lerko sentitzen geure buruaren jabe. Hori da pixka bat, behintzat lortu nahi genukena, ez da? Geure buruaren jabe izatea, naiz eta dena aldakorra izan gure inguruan. Gertatuko zaie, pertsonaiei. Hain zuzen ere, hori gertatzen zaio, bai. Gainera, esan dugu lehen, 6 ipuinez osatutako liburua izango dela, oso ezberdinak euren artean. Formari dagokionez, pertsonai dagokionez, luzerari dagokionez bebai, baina apurtxuet ikusten da hasieratik amaierara badagoela hor ari bat, ari ikustezin bat, pare bat ipuinetan gainera oso lotuta dagoena, nola ordenatu kontakizuna? Baduelako orden zehatz bat liburuak? Bai, badu orden zehatz bat. Buelta batzuk eman ezkion ordenaren kontuari. Alde batetik badago irizpide kronologiko bat, adinaren ari jarraitzen dio gutxi gora bera. Eta baita ere nolabait nora ez hortan edo norberaren kontroletik haratago dagoen horri zer erantzun ematen zaion, horren arabera ere badago progresio bat. Horiek biak izan dira irizpideak, liburua ordenatzeko orduan. Nola sartu? Pertsonaien barruen, neska gazte batekin hasiko garelako, gaztetan gogoratzen dugu danok, ez da? Ametsak ditugu buruen eta badakigu gainera bete egingo ditugula guztiak, guri etzaigulako zer gertatzen, sartzara bestelako komeria batzuk datoz, eta, pisuak entzen goaz gauzegi, ez dakit, bizitza ez da, onartzen datorren moduen, zelan sartu pertsonaien barruan? Zein izan da ariketa idazte moduen? Ariketa neurri batean izan da, idazle guztiek pentsatzen dute egiten dutela empatia ariketa handi bat, ez? Badaukazu hor pertsonaje bat buruan, eta personaje hori zenbat eta zehaztuago, zenbat eta nolabait zuretzat ezagunagoa egin, orduan eta hobeto, ez? Hobeto aterako da ipuin hori edo novela hori edo dena delakoa. Baina aldi berean hori bada liburuaren beste gaietako bat ere, ez da? Ze zaila dan beste inoren lekuan jartzea, beste inor ulertzea, beste inor ezagutzera heltzea. Eta orduan horri bili naiz pixka bat, nik buruan dauka pertsonai bat ezagutzen dut, edo ezagutzera iritsi nahi dut, edo horri bili naiz, kanpotik, barrutik. Pertsonai esaten gabiltzelako, baina oso onderatuta daude be bai, pertsonaia mugitzen diren testu inguruak. Testu ingurua lantzen be lan handia, eta gero sartuko gara ze ezberdinak kontakizunak ipuin bakoitzean. Beste ariketa bat idazte moduen. Bai, hori izan da, igual, idaztera jarri naizen honetan ikasi dudan gauza nagusienetako bat, ez da? Ipuin batek behar duela azal bat, ez bakarrik azala, baina nun kokatzen duzun ipuina, nola girotzen duzun, historia joango da leku batean edo bestean, baina giro hori bera bada ipuinaren funtsezko parte bat. Pertsonaia izango da igual ardatza, gero pertsonai hori jartzen duzu egoera batean eta bere izaeraren arabera modu batean edo bestean mugituko da, baina zer girotan mugitzen dan, hori ikasi dut nik liburu hau idazterakoan bere biziko garrantzia dauka. Detaile asko be bai, Itziar? Detaile asko daude. Esaldiak, inglesek esaten dute, ez? Deabrua detailetan dago. Kontua detailetan dago, eta nik uste dut, gainera, detailek asko laguntzen dutela irakurlea nolabait harrapatzen, ez? Helduleku bat direla irakurlearentzat. Gaur gomendatuko dizuedan liburua orain irakurtzen ari naiz, oraindik ez dut amaitu, eta deitzen da Politeismo bastarta, Jule Goikoetxea Donostiarrarena. Kontatzen du pixkat bere 4 egunak Angela Davis feminista estatu batuarraren bizkartzain lanetan edo ibili zenean iaz. Eta, asko gustatzen ari zait, humorez betetako kronika arin bat da,
baina oso jende interesgarriaren, elkarrizketaren, nola zulotxo batetik entzuten ari izango bagina bezala sentsazio hori ematen digu liburuak askotan, eta asko gustatzen ari zait, eta uste dut bere hurrengo beste libururen bat ere irakurri nahiko dudala. Noiz hasten da? Ipuin bat, Itziar, noiz daukazu, ipuina hasiera daukasunean, hasiera eta amaiera daukasunean, noiz abiatzen da? Noiz abiatzen zara idazten? Ba, nire kasuan gehienetan abia puntua izaten da, takin nola esan, sentsazio bat. Zerbait entzuten duzu, lagun batek kontatzen dizu zerbait, edo zuk bizi duzu zerbait, esperientzaren bat izan duzu, eta niri berehala sortze zait. Zerbait piztu egiten da, ez? Hemen ipuin badago, hemen badago zerbait. Badago zerbait gertatu den edo kontatu didaten esperientzia jakin honetaz haratago eraman daitekeena. Erabili daitekeena esan nahi bat aztertzeko, esangura bat zerbait, esploratzeko balio duena. Badago, zukatzen baten duzu hor badagola ernamuin bat, eta horrek eraman zaitzakela nora bait. Gero, nora eramango zaituen horrek hori ja besterik da. Horretarako jarri behar duzu nola bait horretara, ez bereziki idaztera, baizik eta ernamuin horren gainean hausnartzera eta ikusi hau da egoera, hauek dira pertsonajeak, zer gertatuko da hemen, zein da gaia hemen atzean, nola azaleratu dezaket hori, ze egoera jarriko dut, nun girotuko dut, hori dena, lan hori guztia hasten da, ez? Baina abia puntua, eta gainera esango nuke, ernamuin horretan badagoela nolabait emozio bat, bizipen emozional bat. Izan daiteke neurea, izan daiteke, esan dudan bezala, lagun batek kontatu didan zerbait, irakurri dudan zerbait, baina zerbait piztu egin behar zait, emozio bat piztu egin behar zait, eta horrek jartzen hau abian. Ipuinak haseita amaitu egingo dira, amaierak batzutan, ipuin liburu batzutan, sekulako buelte ematen du edo sekulako sorpresa, edo batzutan oso zabalik geratzen da, esango nuke ez dela kasua ez bat ez bestie, hasita amaitu egiten dira, baina hor geratzen da, ez da jarraiz zezakeen ipuinak bebai. Noiz amaitzen da, ipuin bat, noiz dago eginda? Ba, zuk lortu nahi zenuen efektu hori lortzen dezunean, edo kontatu nahi zenuen historia hori kontatzen dezunean. Sei ipuin horien artean, bost esango nuke, itxita, esan nahi dut, hori, pasarte hori, askotan esaten da, ipuin bat dala pixka bat argazki bat bezala, ez? Instante bateko argazki bat. Esaten da, instante bat, edo denbora tarte bat izan daiteke, baina nolabait laburra, edo behintzat, zuk zerbait denbora marra bat aukeratzen duzu eta horretara mugatzen da. Eta bost esango nuke horrela daudela. Kontatu nahi nuen istorioa kontatuta dago eta ja. Lehenengoak izan zezakeen jarraipen bat. Eta hain zuzen ere, hasieran baneukan beste ipuin bat nolabait lehenengoaren jarrapena izan zitekela. Baina ez dut oraindik deskubritu zein den ipuin horren gaia, eta momentuzka joian daukat. Agian behar bada aterako dut pertsonaje hori berriz, kanpora, eta ikusiko dugu. Baina oso ondo dator, intro moduen, diskoei buruz berretan egon gara lehen, eta kantuei buruz agertuko direnak, asko gainera, baina intro moduan oso ondo dau. Liburuaren hasierarako ipuin labur hori, apurtzuet pista emango digulako. Ametsak, ditugun ametsak, beteko zaizkigunak eta bidean geratuko direnak, bai. Bai, hain zuzen ere hori da ipuin horren asmoa, ez? Intro moduko bat egitea eta galdera bat piztea irakurlearengan. Eta gero jarraian datozen ipuinak galdera horren argitan irakurtzea. Hori, lortuko ditut nire ametsak, bai ez, eta baina hori horretaz gain, pertsonajeak esaten du, nolabait, konbikzio handiz esaten du, ez nire etzet gertatuko nik nire buruari hautsiko diot, nik lortuko dut. Berdin da zer gertatzen zaidan, lortuko dut nire buruaren jabe izatea, ezta? Eta hori da pixka planteatzen den galdera. Galdera horren argitan nahi nuke irakurtzea beste ipuinak.
Peter Hankeren lehenengo liburuak, esate baterako atezainaren larria penalti jaurtiketan. Erakutsi zidan beste leku batera begiratzen, ez betikora. Hego Ameriketako literatura orduan indarrean zegoen arke ematen zuen oso ikuspegitiko ikaragarri urruntzen zen eta horretan lagundu zidan, beste leku batera begiratzen. Paradisura ez dakit libururik eraman behar da, baina eramatekotan Julio Cortázarren ipuin kuentos kompletos, Alfaguarak atera zuen 2 liburukitan, Cortázarren eretzako ipuinlaririk onena esango nuke. Neri behintzat erakargarriena gertatzen zaidana da, ezta? Badira beste ipuinlari asko eta asko oso onak, baina nik uste dut Cortázar denen pixka bat puntu bat gorago dagoela. Eta niri, 2 liburuki horiek iruditzen zaite joia bat dirala. Infinitua hi batean izan daiteke aproposa, Irene Vallejorena, da liburu luzea, eta liburuen historia kontatzen du, baina oso modu pertsonalean. Eta saiakera izateko badauka, ez dakit, jarillo bat eramaten zaituna, eta bai, ahaztu arazten dizu inguruaz, benetan harrapatzen zaitu eta luzerako gainera. Udaberrian, Helenek mesede bat eskatu zion Franki. Bidalzi ezaiola, maitasunaz negarrintzirik gabe hitz egiten dakiten poeten antologia txiki bat. Aire zabalean irakurtzeko, Central Parken. Liburuari buruz hitz egiteko, Iñaki, esan dugu lankidea, laguna, eta liburua oso gustora irakurri duena? Bai, oso gustora. Ez nuen besterik espero, baina lehenengo 2 narrazioak irakurri nituen, normalean liburu hartzen duzun bezala, irakurri, gustoko dudalako irakurtzea eta baina hirugarrenera mugak izeneko zerara heldu nintzenean, narrazioara heldu nintzenean, esan nun, hemen gelditu behar da, hemen badago atzean ikusi ez dudan mundu bat, eta egin nuen atzera, irakurri nuen berriz niri ezait gertatuko eta itsaso geldiak, eta hasi nintzen pentsatzen, hemen badago mundu bat itxiarrek eraiki duena, niri iruditu zitzaidan gainera, hasieratik lehenengo narraziotik azkenengo narrazioera arte, zehar lerro batzuk daudela, gero narrazio batean agertzen dira denbora lerroak eta hori dana, baina hasi nintzen zehar lerro hauek aurkitu behar dira, ikusi behar dira, eta irakurketa horretan saiatu lotura horiek egiten, ez eta jakin askotan irakurlearen lotura direla, eta ez daukatela zer ikusirik idazlearen nahiarekin, ez? Baina zinintzen atzera begiratzen, eta lehen da biziko gauza izan zen, itsaso geldiak izena pasatu zitzaidela, eta itsaso geldiak, hemen dago kontrasan bat, itsasoa ez da inoiz geldi egoten, ez? Eta geldi dagoena da, Galderren barruan gelditu den itsaso hori, Aitaren barruan gelditu den itsaso hori dira geldi daudenak, ez? Eta badirudi ezin direla mugitu, ez? Bigarren narrazio horretan esan duguna, detaile ederrez lehen esan duguna beteta dagoena, eta mugak 3. ipuin hori forma aipatu behar dugulako, eta ipuinen forma lan handia, itziar, ez dugu hitz egin horri buruz, liburuko berezaitasuna, Iñaki, eta indargunetako bat. Niretzat ikaragarria da, titularekin hasita mugak. Idazkerak puntuazioa du, muga. Eta muga hori desagertu dira, ez dago puntuaziorik. Puntuaziorik gabe, maiuskulari gabe, behartu egiten zaitu. Irakurri behar duzunean, hasieran hariniketan zoaz, ez duzulako ikusten non mustu egin behar den hori, ez? Baina konturatzen zara, ez zaudela behar bezala irakurtzen, eta atxera egin behar duzu, eta hasi behar duzu, azkenean zu zeuk sortu egiten dituzu letren arteko mugak, zuari zara idazleak kendu duen hori jartzen, ez, paperaren gainean. Lazkaoko Beneditarren Fundazioa 2011koa da. Agirrek, Juan Jose Agirrek, urtetan
bildutako funtsei babes juridikoa edo egitura juridiko bat emateko, eta etorkizunera begira jarraipen bat emateko. Eta hasi zen, garaia hartan, kontuan izan frankismo garaia zela oraindik, garaia hartan liburutegi eta artxiboetan gordetzen etzena gordetzen. Hori gordetzen hasi zen. Gordetzen etzena debekatuta zegoelako, klandestinidadean ateratzen zena eta erbestean ateratzen zena, eta gordetzen etzena formatoren aldetik balioa ematen ez zitzaiolako. Kartela, pegatinak, oktabilak, lurrean ateratzen ziren horritxoak, horrelakoak. Eta horixe da gure berezitasunetako bat. Hemen dauzkagula beste lekuetan gorde ez diren gauzak. Guzti hau da aportazio askoren emaitza, aportazio txikiak, aportazio handiak, eta esan daiteke hau dela lan kolektibo, bilketa lan kolektibo handi baten emaitza. Lazkauko Beneditarren Fundazioan orotariko materiala daukagu kartel bilduma bat, oso importantea, dauzkagu pegatinak, gero dauzkagu gaiaren arabera edo erakunde taldeen arabera osatutako bilduma dokumentalak, dauzkagu artxiboak, dohaintzan jasotako artxiboak, pertsonalak eta erakundetakoak, eta baita ere aipatu behar da biblioteka. Fundazioan daukagun Euskal Hemeroteka importantea eta Beneditarren biblioteka handia. Gure espezializazioa da politika zentzu zabalenean, eta mugimendu sozialak. Langile mugimendua, mugimendu feminista, ekologista, antimilitarista, eta euskararen aldeko lana ere bai. Eta adibide bezala daukagu Kili-Kili artxiboa. Kili-Kili 1960ko hamarkada bukaeran sortu zuen, Jose Antonio Retolaza bilbotarrak, euskara sustatzeko orokorrean, baina batez ere umeak euskaraz alfabetatzeko. Kontuan izan garai hartan, eskoletan gazteleraz egiten zela. Orduan, Kili-Kiliren helburua zen, euskara sustatzea, umeek euskaraz ondo idatzi eta ondo idaztea eta ondo irakurtzea. Orduan, Kili-Kilik ekimen asko egin zituen, eta garrantzitsuena izan zen aldizkaria, komikia, Kili-Kili komikia, Euskal Herriko 7 probintzietako etxetara eta eskoletara iristen zena. Lazkauko Beneditarren Fundazioan Beneditarren biblioteka konsultatu daiteke. Bertan dauzkagu liburuak 15. mende bukaeratik gaur egunera artekoak. Batzuk aipatzeagatik adibidez. Hemengo hauek, adibide bezala, hauek dira 18. mendeko liburuak, Parisen argitaratutakoak, eta dira frantses iraultzaren bueltakoak. Hau adibidez, hau Jacques Neckerrena da, 1786koa, eta hau da, frantses iraultza berari buruzkoa. Hau da, Neckerren bertsioa iraultzari buruz. Necker izan zen ogasun ministroa, eta frantses iraultzan protagonismo handia izan zuen, eta hau da bere bertsioa iraultzaren inguruan da, oso liburu obra ona da. Beste hau ere aipatu dezakegu, hau da astronomia modernoaren historia, 3 liburuki dira, eta hauek dira Baileyrenak. Bailey izan zen zientzilari bat, eta baita ere politikaria Parisko alkate izan zen frantses iraultzaren garaian, eta oso liburu ederra da. Gero euskal liburu zaharrak ere baditugu, zaharrak eta ederrak, adibide bezala hauxe. Hau da Mendibururen obra, Jesusen amore nekei dagozkien zenbait otoizgai. Hau da 1760koa, Mendiburu Oiartzuarra zen, jesuita, Larramendiren eskolakoa, eta euskaraz oso ondo idazten zuen. Eta liburu hauek oso preziatuak dira, obra berdina dira, 3 liburukitan eta 11 liburukitan. Lehen edizioa, konposizio berdina erabilizutelako, testu konposizio berdina erabilizutelako inprentan. 2 zutabetan, eta hemen zutabe bakar batean. Eta beste bat aipatzearren, hauxe ere, Joanes Etxeberrirena, manual debozionezkoa, gure hau da bigarren edizioa, 1679koa, lehenengoa 1627koa da, eta hauxe behaz liburutarra zen, eta liburua da lapurteraz eta bertxotan. Lazkauko Beneditarren Fundazioan kartel bilduma importante bat daukagu, 80.000tik gora kartel dauzkagu, gehienak 1970tik gaur egunera artekoak, eta gai oso desberdinak jorratzen dituztenak. Pegatina bilduma importante bat ere badaukagu, 35.000 pegatina inguru, eta horiek ere orotarikoak. Jorratzen dituzten gaien artean dago euskera, eta adibide bezala 2 kartele ekarri ditut, hauxe bat, 24 orduak euskeraz, 1976koa. Oraindik ere komunikabidetan euskarak presentzia gutxi zeukan garaikoa. Kartela Zumetarena da, eta oso ederra da.
Eta beste hau adibidez, Nestor Basterretxearen kartel bada, 1978koa Bai Euskarari kanpainarentzat egindakoa. Bai Euskarari kanpaina euskaltzaindiak egin zuen, eta hauxe da logoa oso ezaguna, eta gaur egun ere oso ezaguna. Hemen adibidez, pegatina bertsioan, logoa. Esaten gabiltzena, hemen azpi geruz asko izango dituelako, pentsamentuak nora doaz eta datoz, eta kontakizun oso bat eginda, mugak, jolas horrekin, muga askori buruz, hitz egingo delako ipuin horretan esate baterako. Bai. Nola idazten da horretara jarrita, idaztera jarrita, eta etortzen den hori entzutera jarrita. Eta formak aipatu dituzu, formak garrantzi izugarria dauka, ezta? Ipuin bat eraginkorra izateko behar du forma jakin bat. Bilatu behar duzu zein den eraginkortasun handi hori emango dion forma, bakoitzak berea. Eta hori, kasu bakoitzean hori bilatu nahi izan dut, ezta? Zer da kontatu nahi dudana, eta zein da hau agerikoago egiten lagunduko didan forma. Mugak ipuinaren kasuan, hor jolas badago, ez? Mugak geografikoak, identitatearen mugak, nortasunaren mugak, pertsonen arteko mugak, baita ipuinaren forman, zuk aipatu duzuna, ez da, puntuazioa, esaldien arteko mugak, ez da horrelakorik. Hain zuzen ere, irakurlearen arreta irakartzeko horretara. Ari gara mugaz, muga asko daude hemen, muga batzuk ukatu egiten dira, beste batzuk beharrezkoak dira, zein da zein, hori da pixkat ideia. Eta jarraitu beharko du, irakurleak arreta horrekin, baina jolas horretan gozatzen esango nuke, datozen hurrengo bi ipuinekin, aipatu duzu, Iñaki, enazazu kontain hori, jenegan egongo dan? Mutil bat, gero dakigu mutila dana, ez dakigulako nor dan bez. Hor pasatu zaidalako niri burutik, nor da, neskie, mutile, zer egiten du, norekin maite mindu da, edo ze gertatu da hemen, eta gero zelan zehazten dan, hurrengo ipuinean, nor den, e-mail bidez, detaileak kontatzen hasiko delako, horbe irakurle moduen, ze sorpresa, eraman zu? Bai, sorpresa, eraman nun, lehen esan dut, nire ustez badaudela zehar lerro asko, eta sorpresa, eraman nun ikusi nuenean meiak amets eta itsaso, berriz ere eramaten gaituela atxera, itsaso geldiak, gure ametsa, da itsasontziaren ahotsa, osea izena, eta niri irutzen zait, ez nazazu kontain hori horretan agertzen dela pixka bat, liburuan zehar suma daiteken gauza bat, eta errepikatzen du, ez dakit horretan den edo tabernetako trascendentziak horretan zea euskorra garen, zera euskor den eusten digun zorua, ez? Eta gainera, uste momentu batean aipatzen duela beste idazle baten aipua esaten duena beti daukagula lur irmo bat, baina esaten du, eta gezurra da. Bigarrenean da, ez? Tabernetako trascendentzia horretan uste dut gezurra duen edo esaten diota. Eta bai, sorpresak hartzen dituzu, ikusten ari zarelako nola ezagun horrek hartu egiten zaituen, nola bete egiten, sartu egiten da zeure barruan, eta ezin diozu aurre egin batuari, eta azkenean harrapatu egiten zaitu, baina badaude hor mesua asko, komplikatu egia gara, esaten du momentu batean, ez gara etiketa guztietan sartzen, joglas hori gogora ekartzen duenean, jartzen zutenean pegatina kopetan eta asmatu behar zutenean nor zen pertsonaia, eta hor sortu egiten da jolas bat, baina hor klabe pila bat ematen da, ez? Kaixo, ni Edorta naiz, eta Hormak liburua gomendatu nahi dizuet. Oiana Iguaran Barandiaranek 2021 urtean Elkar argitaletxean Traola sailean argitaratu zuen. 12 eta 16 urteko gaztentzako eleberri bikaina da. Gazteen eguneroko bizipenak kontatzen baititu. Inbidia, iraina, sekretuak eta halakoak kritikatzen ditu. Eta era berean talde lana, errespetua eta bizikidetza beharrezkoak dira erakusten digu. Instituto bateko ikasleek ikastetxe sarrean Lea puta idatzita aurkitu dute.
konturatze orduko txutxumutxuan hasi dira. Jarre horren aurre Leak disgustu handia hartu du. Lagunak egoera ikusita ezabatze prozesu bat hasi dute. Leari elkartasuna transmititu nahian. Eleberria ikuspegiz aldatzen doa. Hau da, kapitulu bakoitzean pertsona ezberdin batek historia kontatzen digu. Asko gustatu zait eta oso interesgarri iruditu zait. Batez ere, gauza bera pertsona ezberdinak kontatzean ikuspegi ezberdinak aztertzeko modua ematen digulako. Liburua gazteentzako idatzia dago, baina lasai, heldua bazara ez kezkatu. Liburu asko gustatuko zaizu. Batez ere, gazteen egunerokoa nola den biziko duzulako. Ziur izan gustura irakurriko duzula. Gaztea edo heldua liburutegian aurkituko dituzu, horma galduak. Ustez, guztia lortu denien, guztia galtzen dugunien, non dago helmuga hori, ez dakigu bizitzan helmuga non dagoen, zelan lortzen zu bi ipuinak lotuta daudelako, ipuin bat, kontakizun bat egiten da, pertsonaia bat ezagutuko dugu, eta urrengo ipuinean, liburuko urrengo ipuinean, bere ahotik entzengo dugu, ze gertatu den aurreko ipuinean, gainbera hori nolakoa izan den, horra ipu horiek entzuten duen musika, idazten duena, irakurtzen duena eta bar. Hasieratik dauz, Itziar lotuta ipuinak, edo bat amaituta sakonduko dut eta beste bat sortuko dut. Bai, ez neukan hasieran pentsatuta horrela egitea. Oso argi neuzkan ipuinen ideiak, bi ipuin horien ideiak, baina bigarrena idazten hasi nintzenean, esan nuen, zergaitik ez, gainera oso lotuta dago ez, pixka bat egiten den hausnarketarekin, Genebako lehenengo ipuina ere lehenengo hautsean kontatuta dago, ez da hirugarren batek kontatzen duela, kontatzen da nik batetik, baina naiztan nik batetik kontatu, ez ditugu beti gauzak berdin kontatzen, zuri kontatzen badizkizut, edo zuri kontatzen badizkizut, segura eskietzait kontakizun beraterako. Eta zenbat eta aparteago egon zuek biak, edo behar bada nire kontakizuna ere aparteago egongo da. Bia daude lehenengo pertsonan kontatuta, baina kontakizuna apur bat diferentea da, hori nahi nuen. Baina bigarrenean nahi nuen sakondu lehenengoan iradokitzen den alderdi batean, da pertsonen bakardadea, ez? Genebako bigarren ipuina da, batez ere, bakardadeari buruzko ipun bat, baina oraindik gehiago, are gehiago, da pixka bat literaturari maitasun gutun bat bezala. Maitasun email bat, esango genuke, literaturari. Bai. Nik hor ikusi nuen laugarren hori tabernetako trascendentzia ipuinan, narrazioetan ikusten dela ihes egiteko nahi bat, ez? Eta ihes egitea bilatzea da, ez? Eta bilatze horretan, libre izan nahi dut, esaten du batean protagonistetako batek eta bar, ez? Baina guztietan, edo mugak eta itsaso geldiak eta badago, ihes egitea eta itzultzea, ez? Eta aldiz, Genebako historia horretan, uste dut bera batzuetan esaten duela, inoiz pentsatu duela itzultzea, edo itzuli nahi duela, baina ez duela nora itzuli. Eta hor ere, atarira heldu zela eta ez duela ezi inor kongi etorri egin, eta orduan bizkarra eman ziola etxeari eta berriz alde egin. Badala ere askotan nora itzuli behar dugun. Eta zuk aipatu duzu hor lehenengo pertsonaren eta nire ustez ni horrek badu garrantzia ipuin guztietan indartu egiten da. Eta Galderrek poema amaitzen duenean ere esaten du izan nor eta ez hor, eta ni hori gero gauzatu egiten da ipuin askotan. Azkenengoan ere jolastu egiten zara narratzailearekin, hirugarren pertsonan hasten zara, Teresak hitz egiten duenean lehenengo pertsona da, ama dago denbora guztian hirugarren pertsonan, baina batean amak ere lehenengo pertsonan hitz egiten digu, ahuldundu egiten danean, ez? Ikuspegi ezberdin horiek, emakumearena, alabarena, semiarena bai, momentu baten, da historia bakoitzak ze begiekin ikusten duen, hori ere badalako, sortutako eta egindako ariketa eta jolas hori, mudantza, azken ipuinaren izena, eta esan duguna, neskatila batekin hasiko gara eta emakume heldu batekin amaituko dugu, lekuak, itzultzeko lekuak direnak be, momentu baten balioa galtzen dute. Bizitza aurrera doa, jendea desagertzen da, gure ingurutik, eta guztiak balioa galtzen du bai. Zez berdina ez da, ametsen balioa.
82 urtekin edo 15ekin. Bai, oso desberdina. Eta gainera, itzultzeko zera horretan, batzuetan ez gara lekuetara, ez gara soilik lekuetara itzultzen. Itzultzen gara edo saiatzen gara itzultzen pertsonen gana. Eta hori zailago izaten da batzuetan lekuetara itzultzea baino, ez? Dena aldatzen da, hor dagoen ideia da denborak dena aldatzen du. Politikariaren irudia gailentzen bazaio ere, hizkuntzalaria izan zen bokazioz Txillardegi, eta hizkuntza ardatz hartuta ondu du egileak 3 ataletan banatu duen liburua. Hizkuntzatasuna, euskara eta biografia. Ikasle zein irakasleentzako material izaera duena. Gizon arroa da lurpeko hori, eta ameslaria, naiz eta jakinez bete nahi dituen ala ez. Kontraesanetan bizi da aldiro, lurpe ezkutuan. Liburu erabakigarria egilearen ibilbidean. Askotan galdetzen zaigu idazleoi nondik ateratzen zaizkigun sortzeko ideiak. Erantzun asko daude, baina nik bat aipatuko nuke nire kasuan, ibiltzea. Harreman interesgarri bat dago oinez ibiltzearen eta idaztearen edo sortzearen artean. Filosofo batek esan zuen ibiltzea gorputzarekin pentsatzea dela, eta nik esango nuke ez bakarrik pentsatzea, baita ere sentitzea, gogora ekartzea, asmatzea, eta bar. Oinez gabiltzanean, begiak zabalik, presarik gabe eta adi, joan etorri interesgarri bat sortzen da begien aurrean dagoenaren eta begien atzean dagoenaren artean, kanpoko geografiaren eta barruko geografiaren artean. Eta bidearen puntu batean, jada ez dago ez kanpo ez barru, baizik eta tarteko lurralde bat, eta dena dago hor, denbora eta leku berean, txinparta batek piztu eta su hartzeko prest.